Zuan dakizuen bezala, eudaltas eta zergako estabaida emango da, baina aurten neko estabaida mugatua izango da dakizuen moduan, aurten, e, bueno, ba, KPI-a negatiboa izan denean, tasak ez dira igoko eta soilik aldaketa txiki batzuk e, egingo dira. Horren ondorioz, e, oposizioko udal taldeek soilik emendakinak sartu ditzazkegu aldatzen diren esparru horrietan. Baina guretzako berriro aipatu bar dugu udaleta tasa zerga proiektu hau hankamotz geratzen dela, ez? Eta horregaitik zergekin zuzenean erlazionatutako mozio bat eramango dugu udalbatzara. Hain zuzen, planteatuko duguna izango da, donostiako udaletzean egiten den bezala, emergentziasko laguntzak jasotzen dituzten pertsonek, euneko hogeiko deskontua izatea ohz zergaren ordainketan, ibiaren ordainketan. Dakizuen moduan, momentu honetan, oatzez etaren presioa edo tasa horren ez, kantitatea, bakaleen kategorizazio batek, e, markatzen du, eta gertatzen den adibidez da, ba, adibidez deustuko erdi eguneko bizilagun batek, edota bilbaula biejako bizilagun batek, ba, berdina pagatzen dutela, oatzez eta zerga honengatik. gatik, ez? Kontutan edukita, e, bilba, e bilbaula biejako edo... E, errenta maila askoz bajuagoa dela. Horregatik pentsatzen dugu hau irizpide egokia izan daitekela eta planteatzen duguna da e, obariak e, e, ezin direnez egin, ba, diru laguntza zuzen baten bidez, ba, pertsona hauei euneko geiko deskontu hori esartzea. Esan bezala, jada, donosti bezalako hirietan egiten ari dena, eta, bueno, ba, guretzat, E, justizia kontu bat delako, momentu honetan, Bilbon ez duelako gehiago ordaintzen e, gehien daukanak, ez? kontrakoa baizik.